Ja, bai. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, segideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, errukiaren gura jainko guztiz nausua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun otoin, jainko jauna, lege bakarrau eman diguzu, zu eta lagun urkoa meditatzea. Iguzu zure aginduak betez, betiko bizitzara irits gaitezela. Zure seme Jesu Kristo jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ageo profetaren liburutik. Dario erregearen bigarren urtean, zazpigarren hilean, 21. egunean, jaunaren izlaetorri zen Ageo profetaren bidez, eta honela esan zuen. Maitza zakizkiekundako egintarikan, Sarlatielen seme Jorobei, eta Joseren seme Josea maiz nagusiari eta herri guztiari eta eman, bai eta oraindik inor zuen artean jauretxe hau bere lehenengo ederrean ikusi duenik, eta orain nola ikusten duzue, ez alda zuen begitan ezer baliz bezala, izan bioz orain, Zorobel, dio jauna, izan bioz zuk ere, Joseren seme Josue, abai nagusi, izan bioz, herri osoa eta ekin lanari, nizuekin azueta, dio diren guztien jauna, zuekin daude Egiptotik atera zinetenean, zuekin egin nuen elkarroa eta nire espiritua ez izan belduru. Honela dio diren guztien jauna, apur bat horreinik eta dardaratuko ditut zeruak eta burrak, itxasoak eta lehorra dardaratuko herri guztia. Herri guztitako ondasunak onera etorriko dira, eta aintzat beteko dut etxe hau, dio diren guztien jauna. Nerea da ziriala, nerea urrea, dio diren guztien jauna. Handia izango da etxe honen aintza, lehen bizikoen baino handiagoa bigarrena honena, eta leko ondan emango duni makea, diren guztien jauna. Jaunak esana.
beste berriz aintzinako profetaren bat piztu dela. Are orduan eta zuek nor naizela diozue. Pedro erantzun zion, Jaungoikoaren Mesias, baina harek inori ez esateko agindu zien zorrotz, eta esan zien, beharrezkoa da, gizonaren semeak neke handiak jasatea. Zaharrek eta idazkariek gaitzetsi egingo dute eta hil, baina hirugarren egunean piztuko da. Jaunak esana. Gure fedean, esan genezake, klaberik importanteenetako bat dugu Jesusen nortasuna. Nor den Jesus. Hau da, esan genezake, munduaren historian Jesusek halako eragin berezia izan du. Eta hori ez dezake inor bukatu. Batzuek gehiago gustatuko zaie, beste batzuek gutxiago, baina Jesusen eragina izugarria izan duenik ez daiteke bukatu. Esaten dugularik, 2025 urtean gaudela, esaten ari gara, Jesus jaioz denetik 2025 urte igaro direla. Gutxi gora bera, akats bat egon zelako, baino, betile, hori da, abia puntua, ia mundu osoan ez, badaude beste egutegi batzuk ere, baino, importanteena, egutegirik jarraituena eta ezinbestekoa dena mundu osoan horixe dira. Jesus jaiozenetik abitzen dena, eta Jesusen aurretik, Jesus da erreferentzia. Gero, berak sortutako erlijioa, 5 kontinentetan akin dezakegu, batzuk gehiago sortuko dute, beste batzuk gutxiago, baino betire izugarri edatua dago munduan. Baita ere mentalitatean halako aldaketa konkretu batzuk egon dira. Familiari dagokionez, edota barkazioa, maitasuna, ulertzeko modua, karidadea, Jesusen hortan ere eragin handia izan da munduaren historioan. Zenbat pertsonek Jesusen jarraitzeagatik bere bizi osoa eman izan dute historia zehar. Eta asko dedikatu izan du dira lagun proximoari laguntzea. Inor ezagutzen ez zuten tokitara joan dira, fedea zabaltzera, baina baita ere izugarrizko lan soziala burutuz. Eta hori dena Jesusen eragina dugu. Por tanto, no se puede negar que la influencia de Jesús en la historia es enorme. Y esto no lo decimos solamente los cristianos. Esto cualquier persona objetiva, aunque sea de otra religión, aunque no profese ninguna religión, lo reconoce, porque es un hecho que es absolutamente innegable. Sin embargo, para nuestra fe es clave decir cuál es la identidad de Jesús. ¿Quién es Jesús? Esta pregunta que hoy les hace Jesús. ¿Quién dice la gente que soy? Unos que Juan el Bautista, otros que un profeta. En algunas ocasiones me parece que si era Elías, que había vuelto a la tierra, etc. Pero, ¿y vosotros quién decís que soy yo? Y le dice, pero tú eres el Mesías de Dios, o no, el Hijo de Dios, el Mesías, de esta manera. Y digamos que esta es precisamente la clave del cristianismo. Jesús no fue solamente un pensador o una persona que ha tenido una influencia grande en la historia, que ha tenido una influencia benéfica para toda la humanidad. Esto es, como decía, esto lo puede decir cualquier pensador, cualquier observador objetivo. Para nosotros es el Mesías, es el Hijo de Dios, es Dios hecho hombre para salvarnos. Y esa es una clave fundamental en el cristianismo. Además es una clave, digamos, es un artículo de nuestra fe que da sentido a todos los demás. Por eso es una clave esencial. Nosotros le pedimos a Jesús que, como Pedro y los otros apóstoles profesaron esta fe, nosotros también, por la gracia de Él, nosotros también vivamos profesando, vivamos compartiendo, con su ayuda podemos vivirlo. En
este evangelio, con esto termino, lo último, Jesús hace una profecía. Digamos que las dos formas en las que él demostraba de una forma llamativa su personalidad, su identidad, eran los milagros y las profecías. Y hemos escuchado esta profecía que en aquel momento los apóstoles no entendieron. Incluso alguna de las veces que decía esto les escandalizaba. ¿Cómo vas a tener que ser perseguido? ¿Cómo los ancianos te van a rechazar? ¿Cómo que te van a matar? Y no entendían bien lo de la resurrección. Sin embargo, después de resucitar Jesús es cuando los apóstoles entenderían perfectamente. Jesús está hablando del futuro, sabiendo que no le están entendiendo, pero sabiendo que luego eso les va a confirmar también en la fe. Cuando vieron que te matan en la cruz, quedan los apóstoles completamente desmotivados, completamente desorientados, pero cuando ven que ha resucitado, entonces es cuando completan, digamos, todo el puzzle de quién es realmente Jesús y lo entienden de una forma completa. Eskatzen dugu da Jesusi guk ere izan dezagula bere graziaz beti fede hori, bere jarraitzaileak izan gaitezela eta saia gaitezela bera imitatzen eta berak erakutsi diguna praktikara eramaten. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatu dugu, gaurko minutuetan, sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jesusekin pertsonekin topo egiteko aukera izan dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Eta gure hildakoa ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko meza santua bereziki, Beatriz Goldaratz eta Txaro Aldaregia. Jauna bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizu eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta bere erruz galduta zegoena erosi egin zenuen errukiz, beterik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beroren bitartez, aireruek zure haunditasuna goresten dute. Espiritu doatsuek zure ospea adoratzen. Goiko indarrek zuri euspez dago egiten. Postasu berak gairitu zerutar guztiak elkartzen. Onarrazazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak.
bada, hori dardu hauek zu espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzerazteko da, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok otatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalduan berdin kalizaturik, berzen eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok otatik, hau bere odolaren kalizatata, ituk gari eta betiko baren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztu eran nire doi garri. Aura sinishmenaren misterioa. Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure bizan. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaileari eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaroten joan diren gure senideak eta hildako guztiak, bereziki Beatriz eta Txaro, haritzazu zure horregiaren argitan. Errokizak izkikuaren guk guztiok betiko bizitza eritxe dezagun jangoikoaren ama Maria Tobaxoarekin. San Jose bere senamarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Horen bitartez, honekin eta honengan. Zuri aita jangoiko alduztitu hori Espiritu Santuarekin batean, osko eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, erakutsi eta baituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerrena zera, salbi zure izuzena, etorre izure renua, egin beri zure naia zerreko zezala. Zure erruki eskarpekatutik garbi bizi zen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure apostolu duen bakea guztien dizuet, bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala eman zure elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Bakea beti zuekin. Jangoikoan dutxa, zure mundu horrekatua, erremonik jauna. Jangoikoan dutxa, zure mundu horrekatua, erremonik jauna. Jangoikoan dutxa, zure mundu horrekatua, ona munduko bekatu kentzen duena zoriotsua jaunaren bila ditua.
ezagun otoitz. Gure jainko handia apalik eskatzen duzugu, zure semearen gorputz odol sartu ez garaitu dituzunok, berarekin bat egin gaitzazula zure jainkotasunian, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Gaurkoa, kasi seguro, parroko bezala ematen dela azkeneko meza. Betelun, aiatu nintzen, orain dela 30 urte, Padre Pioren egun baten, San Pio de Pietrelcina egun baten horreko meza eman nun, eta orain aste berean, azkenekoa, aste berean izan dut Padre Pio, eta betire egobera kontaktu, espiritualki oso gertu, Betelun bihotzean dago, betiko, eta zeutenak bai, eta egobera kontaktu. Eta hilabete batzuk eman ditut, baina gero portatuko nahiz Gipuzkoara eta bertatik bertara egongo gara. Jaun zuekin, lehenka zaintzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Jaun